Bienvenidos y bienvenidas a otra rueda de prensa del Festival de Cine San Sebastián. Ongi etorria Donostiako zinemaldiko Passion Simpleen prentsaurrekora, atal ofizialean lehiatzen da, eta gurekin dugu bere zuzendaria, Daniel Arbit, antzezlea, Sergei Polunin, antzezlea, Letitia Dos, eta produktora David Tians, eta errusierako interpretea. Txalo bero bat film honentzat. Eta izotza utziko dut, eta galdera bat egin nahi nien ez dakit. Zure, bai, jarri behar duzu, bai, entzungailuak itzulpenerako, bai. Eta, bai, unetxo bat. Entzuten alduzute ahotsen bat? Bai, ederki. Bueno, hasiko naiz galdera batekin, Daniel Arbidentzat. Bueno, filma honek Arnoren liburua egokitzen du, nahiko garrantzitsua. Galdetu nahi nizuke ze egokitzen prozesua izan den eta baita ere ze aldaketak egin diren. Protagonistaren adina dela eta nola izan da egokitzapen prozesu hau, liburua nola egokitu duzue? Eskerrik asko gu hemen hartzeagatik, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Oso pozik gaude guztiok hemen egoteagatik eta filma aurkezteaz. Pelikula film hau nahiko korapilatsua izan da aurrera eramateko. Eta liburua zaila izan da egokitzeko. Liburua ja egokitu ezina da, eta nik uste dut horrek erakarri ninduela. Ez zela bat ere erreza, ez da liburu bat egokitua izateko. Nahi alduzu ingelesez o frantsesez? Zeren eta liburuak, niri horren bez gustatzen zaizkidan liburuak bezalakoa da. Amaiera irekia du, eskuzabala da, eta mundu guztia kokatu egin daiteke. Edo zeinek bere ikuspegia proiektatu dezake. Eta liburu adiskide gixak, ez daudenak itxiak, ez dira istorio konkretuak. Eta estilo narratiboekin, non pertsonaiak oso ondo definituak eta marraztuak dauden, non egoerak eta gertakariak oso zehatzak diren. Ez, liburu honek emozio bati buruz hitz egiten digu. Emozio bat hitz egiten denari buruz, eta gainera oso prezisoa. Egileak erakusten duenak, berak bizi zuen une hori. Une hori grazia momentu bat izan zena. Etzen traumatismo bat izan. Hau da, maite mintzea berak esaten du suerte bat izan zela, eta horregatik erakusteko suerte hori. Bera ahalegin zen, papelean modu oso zehatzean jartzen, katalogo bat balitz bezala, gertakaria jartzen, hau da berak ze esperimentatzen zuen, sentitzen zenean. Eta hori gertatu daiteke, eta behar bada gertatuko zitzaigun, hau da identifikatu dezakegula harreman horretan. Hori esaten du berak. Hau da, hemen... Eta liburuan, ahalegin du naiz, distantzia gordetzen liburuari buruz. Bera askatasunagatik eta bera ausardiagatik. Elle dit qu'elle a mis sa dignité de côté. Eta liburu horretan, hanik esaten du, alde batera utzi zuela bere bizitza eta libreki bizi ahal izateko.
eta bueno, niri oso ausarta iruditzen zait gizon horrekin duen harremana, eta ez duelako inor zer ikusirik feminismoarekin. Ez da gizon batek gerta dakioken, gizon batek gauza bera biziko luke. Hau da, liburu hau da, maiteminduta daudenentzat, eta maitemindu nahi dutenak puntu horretaraino. Ez du zer ikusirik pertsona motarekin. Eta berak esan dit, gizon askok irakurri dutela eta interpretatu dutela beren historia bezala. Eta hori gertadakiguke guretako edozeinei. Eta egokitzeko ahalegin du naiz liburua azten. Berak ez zuen egokitzapenean sartu nahi izan. Eta nik ere nuen omenaldi bat egin nahi nion Ania Arnori, idazle bikaina delako. Pentsatu nuen, ezin nuela esaldi, Joan, horrek film txarrekin zuen, beraz, ahalegin naiz guztia konsideratzen, apartamentu utzi bat bezala nik bete beharko nukeena noski. Eta hori da egiten ahalegindu naizena. Altzariak hautatu ditut etxe horretarako, eta diseinatu dut mugimendua, nola bizi den norbait eta nola egokitzen duen, eta hori egin nuen, egokitu egin nuen. Une jakin batean esan nuen. Eta zergatik egokitu, zergatik berrasmatu. Eta jende batek esaten dit, bueno, bai, urrundu zara, baina ere liburu egokitu duzu, bai, nahiko urrun egon naiz, idatzi dudan horretatik. Ani Arnori asko gustatu zaio filma, eta esaten zidan, bai, ni filmaren barruan ikusi dut nire burua, eta niretzat egia esan, Ani Arnoren partetikan, lausengua izan da. Nik bere burua hitz egiten dut, niretzat lausengua da. Bere burua ikustea, bai, hori adiskidetasun parte bada bien artean, idazle bikaina da, eta nik ezin dut bere ondoan ere jarri. Baina bere pentsarazi di nire bizitza, eta nik nolabait, bere bizitza ahaztu egin du ze bera ere sartu da nire unibertsoan, eta ni berarenengan. Eta horregatik magikoa da, zinea egitea, filmak egitea, eta pertsonaia zoragarriak aurkitzea. Eta, naiz bakarra izan, noski. Bere presentziarekin ere Letiziak eta Sergeik hori kontaminatu zuten. Nik ez ditut gauzak inposatzen, baizik eta egokitu egiten ditut. Arriskua sentitzen dut eta bere topakizunetan ekipoarekin batera zoragarria izan da. Hau izan da bidaia bat eta ederrena izan da bidaia bera. Abia puntua liburua da. Eta gero abentura batean sartu gara. Là, on était assez unis, je pense qu'on... Eta kasu horretan, mantendu dugu batura oso egokia, eta espero dut filman... Ce que je peux dire à travers... Vamos a pasar a la ronda de preguntas. Bueno, galdera txandarekin jarraituko dugu. Galdera bat du zuzendariarentzat eta beste bat antzezle nagusiarentzat. Lehenengoa zuzendariari egin nahi diot. Zuk nolabait islatu nahi zenuen lerro me hori, maitasunaren... Es que el amor en sí, y en el caso... Eta antzezlearen kasuan, nik jakin nahi nuen nola izan zen emakume hau ezagutzeko, familiarizatzeko modua. Eta ea momenturen batean, azkenean, ulertzera iritsi zinen, edo nolabait errukitu egin zinen berak bizi duen grina horretaz. Niretzat, maitasuna, alde batetik handago maitasuna, eta beste balde batetik grina, batez ere grina ies egiten zaiguna pixka bate eskuetatik. Gero dugu pasioa, historio bat, azkenean maitasun historia dena, baina kasu honetan gelditu egiten da, eta horregatik oso frustrantea da. Hau da, parentesi oso intentsoa bizitzea, droga baterantzera, edo are gehiago. Norbaitek
horrelako esperientzia bat bizitzen badu, sekta batean sartuko bazina bezala. Aztu egiten duzu zure ingurunea bertan bera uzten duzu. Egia esan, niretzat importanteena zen kontatzea nola emakume hau maitemindu egiten den. Hau da, mugimendu hori nola sexu historio batetik pasatzen garen, adimenaren historio batera, obsesio bat bihurtzen da. Eta horregatik, sexu eszenak hasieran bakateatu egiten dira, ze hau hasten da sexu gisa, zerbait eskuragarri, atsegin, eta gizon eder batekin, atsegina. Hau, izan zitekeen topaketa baten historioa, baina bihurtzen da gizon batetan, azkenean jainko bat bihurtzen da bere begien aurrean. Hau da, ez dagoen norbait, zeren eta uzten dio gorputz bat izateari eta obsesio bat izaten da. Hau da, zerbait toksikoa. Baina niretzat hori dena maitasuna da, ez dago alderik. Gero bakoitzak bere ikuspegia izango du. Nik nahi nuen etapa horietaz guztietaz hitz egin. Eta hori azkenean bihurtu daiteke maitasun. Azkenean pentsa genezake behar bada berriro elkartuko direla eta behar bada dezaketela maitasun historio helduago bat. Ahaztu ondoren, batez ere emakumearen partetik, baina bere partetik ere bai, gizonaren partetik ere bai. Nik uste dut gizona beldur dela. Horregatik jolasten naiz presentziekin eta ausentziekin. Hau da, kondenatu dezakegu, baina ez daukagu kondenatzeko eskubiderik, ze berak hitz egiten badu berari buruz ez du hitz egiteko eskubiderik. Galdera ahaztu intzait, bai, prozesua pertsonaien sartzeko, ezta? Ea ulertu nuen, bai. Nik uste du berehalakoan ulertu nuela emakume hori hasiera bertatik. Ni jadanik Ani Arnaud ezagutzen nuen eta liburua ezagutzen nuen eta asko gustatu zitzaidan bera eta liburua. Eta Danielek ere maitasun handia zuen liburu horrekiko eta Danielek lortu zuen gauzatzea. Baina liburuan bazeuden sentimendu oso markatuak milimetrikoki. Ani Arnaud eta Daniele sexu eszenetan, horregatik lotzen ditut biak, gauzak ikusteko modua dute oso zehatza. Eta berehala ulertzen duzu zer egin behar duzun. Eta gero, galdera arraroa iruditzen zait. Ez dakit ulertu daiteken pertsonaia hau, emakume hau. Bat, murgildu zaitezke oroitzapenetan denok ditugunak. Nik uste du denok berbada izan dugula olako kontakizun bat, berbada oroitzapen borrazinak, ezabazinak utzi diguna eta baita zauriak era. Kontua ez da ulertzea, baina historioa hor dago eta behar bada zerbait sekretua zen, ahaztu genuena. Eta behar bada atera beharra genuen berriro. Baina nik imaginatzen dut eta behar bada okerrez banago mundu guztiak duela hori bere barruan. Eta pertsona askok gainera badute barruan eta behar bada ez zuten inorekin horri buruz hitz egingo. Bonjour, Peter Hout, Television Allemande. Peter Hout, telebista alemanetik, galdera bat dut izenburuari buruz. Passion Sample. Iruditzen zait, pasio nahiko komplikatua dela eta ez dela bat ere sinplea. Zergatik titulu hori? Eta gainera hitz egingo diguzu pixka bat honi buruz, hau ez da film leun bat. Baizeketan nola esango nuke, hitz egiten digu haustura momentu ez. Eta baita ere muntaiaren ikuspegitik, irudien ikuspegitik hitz egingo diguzu horri buruz mesedez? Bai, ezakite behar bada filmaren oso barnean egoelako, baina nik ikustean esan nuen, film ia hotza da. Normalean, nire aurreko filmetan, desberdinak izan ziren. Hau da, borrokatu behar izan dut,
azaldu zer den egoera honen misterioa, maitasuna, zeren eta liburua ere oso liburu elehorra da, nolabait esateko. Baina nork bere burua proiekta dezaket, denok gara irakurleak eta baita ere denbora filmatzea oso zaila da. Liburu batean horriari pasatzen ditugu eta errazagoa da, baina nola filmatu denbora egoera honen bilakaera. Beraz, elementu horiek guztiak hor daude, bai, baina gustatzen zaite austura hori. Hau da, ikusten dudanean. Jendea aretotik ateratzen dela bukatu gabe, uler dezaket. Edo sartzen zara istorioan, edo sart zaitezke ere pixkanaka, behar bada hasieran sexu irudi hoiekin guztiekin, agian behar bildura emango digute, baina ulertu behar dira, gero emakumea ulertzeko, eta zertan bihurtzen den hortik pasatu beharra dago. Eta niretzat atsegin handia izan da filmatzea eta antzezleekin lan egitea, baina ulertzen dut ikusle batzuentzat harrigarria izatea, gogorra izatea. Horregatik batzuetan emozioak daude, beste momentu batzuetan badira mamua itzultzen da, errealitatea, bere semearekin duen bizitza, eta gero nola ibiltzen den mamu antzera gizon horrekin, orain aldia, bai hori dena filmean dago. Eta ez dakit erantzun dizudan, espero du baietz, bai. Bonjour. Egunon, arratsaldeon. Nahi nuke lehenik eta behin galdetu ea pentsatu duzun filma Libanon aurkezteaz, eta bigarrena, ea Macron jaunak izan duen zu ezagutzeko aukera, edo Macron jaunarekin hitz egingo bazenu zer esango zenioke Libanoko emakume egoerari buruz. Libanok ere pasioa behar aldu? Ni libanesa naiz, baina baita ere frantsesa, aspaldidanik bizi naiz Frantzian, eta espero dut pasioa internazionala izatea. Bestela triste xamar izango litzateke ez balitz horrela. Hau da, pasioa bakarrik Frantzian egotea. Libanoko emakumeak, ni Libanoko emakumea naiz, eta nik nire burua ikusten dut islatuta filman. Niretzako ez dago mugarik gai horretan. Eta Libanoari buruz ez dut nire filma erakutsiko zentzuratu egingo lidakete aurreko filmak bezala. Bera zerrenda horretara erantziko liokete. Film debekatua izango litzateke. Gustatuko litzateke mundu zoriontsua eta egonkorra izatea, gustatuko litzateke egonkortasuna ikustea nire herrian, Libanon. Eta batez ere, nahi nuke nire erkideak ondo bizitzea tristetu egiten hau gertatzen denak. Espero dut gaur egun nire bezalako filmak proiektatu ahal izango direla zinema-aretoetan. Zinema-aretoak egotea Libanon, ze orain gerra baten zorian gaude, lertzeko zorian gaude, mila esker zure galderagatik. Galdera bat, bai zuzendariari eta bai bi antzezlei, baita ere zentsuraren gaiari buruz. Hau da, filma oso ausarta da, inolako juizio moralik ez du egiten, gorputzak erakustean, hau da, zinema horrek keinuaren poetika ere badu, eta gustatuko litzaidake lehenik eta behin, bi antzezleen esperientziatik, nola izan den beraientzat filmaketa, hain exigentea, bai emozionalki eta bai fisikoki, eta zuzendariaren aldetik nola izan den, gorputz horiek filmatzea, sartzea, bere begirada obsesibo horretan, pertsonaia nagusiaren begirada obsesiboan.
egia da. Eszenak errodatzean esan nuen, bueno, ez pentsatu egintzu eta kitxo zaila da, ze batzuetan beldur pixkat ere ematen du. Daniel oso apasionatua zen, eta zure konfiantza osoa jartzen duzu berarengan. Baina lehenengo eszena sartu gintuen, hau da, zen ia bortxaketa eszena bat zen, mahai gainean, elkarrekin izan genuen lehen eszena, eta hor sartu gintuen alderik sakonenean. Eta bigarren eguna zailagoa izan zen, biluztu egin behar izan nuen talde osoren aurrean, eta Letizia etzanik zegoen ikusten nola kentzen nuen erropa. Nik uste dut emakume batentzat errazagoa dela, baina gizon batentzat, bueno, zuk zure buruan pentsatzen duzu, eta zer gehi txikian. Eta beldur ematen du, bueno, iluminazioan dagoen jendea, beraz, ez da erraza, esan beharra daukat. Ez da erraza, koinak pixka bat hartzeak lagundu zidan, eta filmean 3 botila edan nituen. Eta bai. Letiziak talentu handia du, eta oso erraza da. Baina, kiratxatuta hoan ez berkatu. Zan humoriona du, eta erraza da berarekin lan egitea. Hiruron artean egia esan, giro ona egon zen, baina emozio maila desberdinak batzuetan divertigarri izan zen, beste batzuetan bildurra pasatzen genuen, eta batzuetan ezinezkoa zen egunero egitea. Egun asko izan ziren gehiegizkoa, etzen arren beste izan. Baina egunero zerbait berria zen, abentura berri bat, beraz, fisikoki errazagoa izan zen. Errazagoa izan zen emozioa iristea, alderdi fisikoa niretzat dantzari gisa, da gorputza kontrolatzea, ondo dago. Baina, bai, biluztea, kamararen aurrean biluztea, eta Danielek agindu zidan, ez zutela nire gauza erakutsiko, eta, bueno, esan nuen, bueno, 2 aldiz agertu da filman, esan zidan ez zela agertuko. Baina, bueno, utzi dazu pixka bat lan egiten gaiaren inguruan, hori da nik pentsatu nuena, ez ikusiko, lasai. Baina, bueno, bazpare. Baina, bai, zoragarria izan zen. Emozioa handi asko izan dituen filmaketan. Hori argi dago, filman, bai, askotan, filmetan badira 30 sexu eszenatan, nik hori zaitu ondo ditzen, ze horrek murriztu egiten du sexua, sexualitatea, askotan ez dakigu ondo zer ari zaion gertatzen emakumeari eszena horietan, eta niri iruditzen zitzaidan oso importantea, aitzitik, eszena hauek desberdinak izatea, eta sentimendu humanoiek trasladatzea eszena bakoitzean. Iruditzen zitzaidan oso importantea zela, denbora hartzea, baina bueno, asko parrein genuen, egia esan, bai. Eta hori ere nire esperientziatik dator, Libanotik. Hau da, nik Han Homme Perdu egin nuenean, zate baterako, 2007an, 8an, poliziak jazarri egiten ninduen, Jordanian eta Libanon, eta jakintzuten eszena batzuk behar bada gordinakari nezela filmatzen, eta horietik hasi behar da, sexu eszenetatik, beraz, filmaketa batean beti has gaitezen sexu eszenetatik. Ze horrela, antzezleak ez dute delgar ezagutzen, eta bueno, niri hori bai, lagundu egiten digula egoera nolabait auskultatzen. Eliminatu egin behar da beldurra. Egin behar balin badugu egin dezagun zuzenean. Eta film hori horretan laguntzen zuen, sexuen bitartez, gero maitasun harremana eraikizkoaz. Eta
Letiziarekin eta Sergeirekin lan egitea, zoragarria izan da, benetan. Sekula lehenago enuen antzezle hain bikainekin lan egin, hain atseginak, eta haiekin filmatu genezaken, eta txantxak egin, bai, eszena hauek eta gainerakoak. Hola, buenas tardes. Bai, arratsaldeon, lehenik eta behin zorionak, asko gozatu dut filmarekin. Nire galdera aktore antzezle nagusiarentza da. Hau da, biruzketa fisikoaz, hau da, bere sentimenduarekin egiten duen kontrakoa, iruditzen zait, fisikoki bai biruztun dela, baina ez emozionalki. Gizon itxia, oso trinkoa. Gustuko litzaidake jakitea nola eraiki duen pertsonaia hori. Ematen duena ez duela ireki nahi. Eskerrik asko. Nire helburu nagusia zen pentsamendu, mentalitate rusiarra islatzea, gizon errusiar bat, eta kultura errusiarreko emozio asko ezkutatuak gelditzen da, ez espioia esategatik, ze hori da beste emozio geruza bat, baina errusiarrek ez dute negarreiten, ez dute irribarre egiten, ez dute adoltasunik erakusten. Eta beraz, bai. Eta helduen mundu bat da, esan divertigarria, gizon hauek oso harriak bezalakoak dira, ez dituzte beren emozioak erakusten. Eta ni identifikatu nezakeen hori. Bueno, ezin duen honekin identifikatu, baina lor nezakeen. Eta autoritate bat izan, eta nire emozioak ezkutatu. Baina bai, niretzat, askoz ere errazagoa da gorputzarekin lan egitea. Eta beraz, erosago sentitu nintzen. Zerbait egin behartzenean gorputzarekin askoz erosago sentitzen nintzen, ze hori zenik egiten nuena. Nire helburu nagusia zen erakustea ze indar eta zer ezkutatzen duten gizon errusiarrek eta frantsesa ikasi zenuen. Ez du frantsesa ikasten, eta bai, letraz letra ikasi behar izan nuen. Iruditu zait oso film ausarta. Esate baterako, Amerikarrei esten hauek ikustea, benetan harrituta geldituko lirateke. Bai, baina nik uste dut oso modu naturalean agertzen zarela, oso modu errealistan. Eta denok dakigu zer den maitasuna egitea, ezta? Nik galdera bat dut. Beldur altzarete behar bada erasatu egingo zaituztetela feministek, ze erakusten duzue emakume bat galduta dagoena. Eta hain maitasun obsesibo horrekin, ez da? Behar bada salatu egingo zaituztete, ez? Ez dakit, behar bada emakumearen irudi ahulegia ematen duzuela gizon sendoegi edo fuerte baten aurrean, indartsu baten aurrean. Bai, ausardia, zuk esaten duzun bezala, niri egia esan, bai, film ausarta da. Eta Annie Ernauxren ausardia ere da gehien gustatzen zaidana. Nik liburua itxi nuenean lehenengo aldiz, enuen nire maitasun historioetan pentsatu. Baizik eta Annie Ernaux emakume hau oso ausarta dela. Eta hori niretzat ere feminismoa da. Zer da feminismoa azken batean? Zer da feminismoa? Begirada bat izatea munduaren gainean lotxagabe, aurpegia jetxi gabe, ez dakit.
edo ahultasunez hitz egitea sendo erakusteko. Ahultasunak izkutatzen dituzunean, ahula zera. Eta ni hortik abiatzen naiz historia kontatzeko. Emakume sendoa da, indartsua, bere historia kontatzen du, emakume indartsu batek ere idatzi zuen liburua. Beraz, espero dut egokitzapen ona egingo nuela. Eta pertsona askok, behar bada dogmatikoek, behar bada, harrituta geldituko dira. Baina ni emakumei egiten diet dei, eta espero dut, gaur egungo emakume guztiak gara feministak, ez dugu menderatuta ikusne gure burua, edo baztertuak, eta bera menderatuta dago maitasunean, besterik gabe menderatuta egon zinteken emakume bat mentasunaren mende, egon liteke edo alderantziz. Bueno, Amerikarrek bai, mendebaldeko mundua oroar, nik uste dut, lehen ikusten ziren filmak biluztasunaren inguruan, gaur falta direla. Nire ikustetuko litzaidake zinemara joan, eta film arriskutsu gehiago ikustea zentzu horretan. Inpresioa dut, jendeari ikustatzen zaiola etxean film hauek ikustean Netflixen, baina ez duela zinemara joan nahi ikustea, baina zinemak implikatzen du emozio sendoak partekatzea eta zergatik ez. Interesgarria izango litzateke, ekoizleak Davide Fionek zerbait esaterik baldin badu, zen izan da zure esperientzia, ze uste dudanez, ez da zuen lehen filma. Azaldu nahi duzu zerbait horri buruz. Nola hartu daiteke prozesu hori, sorkuntza prozesu hori. Nola hartuko den filma? Proiektzio hau izan da filmaren estreinaldia. Hau da filma aurkezten dugun lehen zinemaldia. Beraz, ikusiko dugu zein den erantzuna sare sozialetan eta elkarrizketetan. Eta horrek emango digu ideia txiki bat. Jakiteko ze harrera duen. Gero, Lyonera goaz, Lumière zinemaldira, eta gero ondoren kateatu egingo ditugu hainbat zinemaldi. Beraz, udazkenean zehar, hasiko gara komentarioak edo iruzkinak entzuten ikusleen aldetik, eta horrek guztiak ideia bat emango digu jakiteko nola ze harrera duen filmak datorren urtean Frantzian. Gero bai, filma erakutsi dugu, banatzaileei, eta hasi ginen ikusten nola programatu zitekeen, baita ere banatzaileekin hitz egin da atzerrian, eta ikusten joango gara, hainbat herritan filmak interesa piztu du dagoeneko. Eta film honek pixka bat banatu egingo gaitu. Batzuei gustatuko zaie, eta beste batzuei batzuk berbada filmetik kanpo geldituko dira. Baina hau ez da ezer berria. Ze liburua argitaratu zenean, reakzio oso anitzak egon ziren. Kritikaren parte batek baztertu egin zuen liburua. Kritika oso gogorrak egon ziren. Eta lehen irakurleek liburua hartu zuten oso modu desberdinetan. Eta gero liburuak hor jarraitu du, iraundu. Eta bihurtu da arrakasta handik aurrera. Hori filmaren harrerari dagokionez. Eta sorkuntza prozesu hori dagokionez, komplikatu xamarra da. Jadanik bitan lan dugu, Danielek eta biok, baina kasu honetan beste ekoizle bat behar genuen, beraz, nire eskura iritsi zen berandu xamarria, oso landuta zegoen. Beraz, zailtasuna izan zen, bazkideak aurkitu behar zirela filma egiteko.
Jadanik erantzun asko jaso ziren telebista kateetatik eta erantzun negatiboa zen. Eta bazkidea garrantzitsua da Frantzian, batzuetan funtsezkoa telebista kateak eta Erik Laies, hemen dagoena gurekin, gure banatzailea, ere saltzea arduratzen dena atzerrian, Pegamit enpresa da, eta maite mindu egin zen liburuaz eta gidoiaz, eta horri esker aurreratu egin alizan genuen eta finantzaketa lortu genuen filmarentzat, non isten joan ziren hainbat ate. Eta bitarteko nahiko apalekin lan egin behar izan dugu. Eta gainera arduratsuak izan behar dugu, filmaketa garaian laburra izan zen, baina filmaketa 16 milimetrotan egin nahi izan dugu, eta hori oso ondo egon da. Beraz, hori izan da guk izan dugun luxua. Eta gainera beste luxu bat. Hau da diru desente erabili genuen iluminazioan argiztapenean oso garrantzitsua zelako. Horrek ematen digu film argitxo baten irudia eta urtarrila eta otsailean egin zen, negu betean, negu gorrian eszenaren baten ikusten dugu elurretan ari dela, eta publikoak izan dezake sensazio hori. Hau da, argia funtsezkoa izan zen. Azken galdera? Bai, kaixo, nire galdera Danielentzat da. Film honek ere itxarotea du gaia. Une batzuetan, protagonistak elkarrekin daude, gauza asko gertatzen dira, baina banantzen direnean itxarotea ere gertatzen da. Errodajean, filmaketan, filma montatu zenutenean, nola izan zen balantze hori, hau da, gauza asko gertatzen ziren une batzuetan, eta gero itxarote hori, hau da, bizi zen emakumea dei baten zai, noiz agertuko zai. Film batan, noski, itxarotea hitz egiten dugu. Hori, liburuan, ia ez da ikusten, berak esaten du gaur etorri da, ordu honetan, eta nik pentsatu nuen. Obsesio bat izan dadin, une horiek ere bizi behar zirela. Hau da, itxaroten liburua da, bai. Baina gaur egun, telefono mugikorrekin egon zitezke zain edozein tokitan, baina emakume honek etxean itxaroten zuen. Eta askoz ere kondenagarriagoa da, emakumea etxean gelditzen da. Eserita telefonoaren ondoan. Eta niri gustatu zitzaidan gainera denboraren erronka, denbora filmatzeaz erronka itxarotea filmatzea, denbora konprimitzea eta dilatatzea ere bai. Eta aldi berean, ez dakit ezagutzen duzuen film bat Une femme attend Chantal Akermanena. Eta liburu horretan ere esperientzia hori bizi da, gizona iristen zen, zitak zeuden, zitei buruz ere hitz egiten da, emakume batei buruz ari da, maitemindua dago. Eta hori erronkaren parte da ere, bai, liburu honen erronka da, hain irekia, hainbeste aukera dituena. Eta montaia, Thomas Marchanekin, montaia bitartean, lan egin behar izan dugu erritmoarekin, montajea oso garrantzitsua izan da. Erritmori dagokionez montajea zaila izan da, korapilatsua izan da. Eta gainera gaur egun, ia dokumental bat da bere bizitzari buruz. Eta nik horrela ikusten ditu nire fikzioak, dokumentalak balira bezala. Hau da, historia hori bizi dutenak balira bezala. Eta dokumental batean, denborak, momentuak, dena sortu daiteke
eraiki daiteke, ez da narrazio bat, thriller bat dana oso ondo itxia. Gauza asko ere irekiagoa da. Bai, filma emozio filma da batez ere. Eta azaldu egiten du emozio bat, erlazio bat. Denbora konprimitua eta dilaratua dago, eta hemen, prentsaurreko honetan ere bai, beraz hementxe utziko dut, txalo bero bat, denontzat,